Ba, gaur esan bezala, erregistratu dugu dagoeneko zentsura mozioa, aurkeztu dugu baita ere hautagaia, zentsura mozioaren izaera ireki horri erantzuten dion hautagaie egokiena, gure ustez, Juan Carlos Longas, eta bueno, orain arte esandakoa mantentzen dugu, ezta? Jarraitzen dugula eta jarraituko dugula lanean, bozketa egun arte bertara eta baita ondoren ere konsensuetara iristeko, uste dugu benetan zentsura mozioa dela bide bakarra momentu honetan gelditzen zaiguna parlamentutik Nafarroan aldaketa sozial eta politiko horretan aurrera egiteko eta jarraituko dugu gainontzeko taldeekin konsensu bila eta lanean bueno, bozketa egunean ikusiko dugu zein egunetan izanen den bilkura bozketa egunean gehiengoa lortzeko.